Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Nafarroako Erize herrira etorri gara. Burutik taldeko kideekin egin dugu hitzordua, argitaratu berri duten 15 segundu diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean, Burutik taldea. Ispilu bati begira zaude baina bietan zeinote isla da, bi hoietan bat sentitzen duena da. Zalantzak hor baldin bazara, zailagoa izango da. Dagokizun aldean, behar bezala, egoki sentitzea, zaila izango da. Burutik jota taldearen jarraipen bezala sortzen da Burutik taldea. Plaza talde izatetik rock talde bat izatera igarotzen denean, hain zuzen ere. Burutik jota sortu zen 2006an esango nuke, ez dakit. Bueno, hori mukizu batzuk ginenean. Eta esan dezakegu gutxi gora bera 2019an ja lua arreldu zenean, hasi ginela gutxienez gure abestiak sortzen eta arlo horretan interesatzen gutxienez. Eta hori 2020an ja grabatu genuen diska. Ideiak bat zauden lehenago, baina, claro, fundamento gutxirekin eta, zaila. Lehenengo diska argitaratu genuen 2020an, martxoaren erdialdean, bukaeran, hor genuen ja programatuta, eta, claro, harrapatu gintuen batean kuarentenak. Azkenean musikari bezala ezin dugu gelditu konposatzeari eta batez ere bi hilabete etxean egonda. Orduan, beharrezkoa zen abesti berriak sortzea, talde bezala, esan ez nahiko bizirik gaudela konposatzea arlo horretan. Agian ensaiatzeko geratu eta azkenean abesti batzuk egin hasten zara muntaketan, eta atera ginen kuarentenatik ideia askorekin eta zerbait egin behar genuen, eta hor grabaketan sartu ginen 2020an. Taldeak ez du maite musika era zehatz batean kokatzea. Guk esango genuke roka dela, bere zentzu zabalenean. Ez zaigu gustatzen definitzea gure buruaz, ez dakigu ez dara. Lehenbiziko diskan saiatu ginen abaniko haundi bat hartzen, bigarren diska honetan baitare jo ditugu genero desberdinak lehenbiziko diskan ez zeudenak, eta ziurrenik jarraituko dugu baitare gauza berriak egiten. Argi dagoena da, bai, lehen esan duana, pixka bat soinu zaborrero baten bila gabiltzala edo. Eta ari galela gehiago zaintzen konposiziotik abiatuta hori timbrika berriak eta berez orain talde moderno asko egiten ari dena, baina ordenagailurik gabe eta deus ikusiz gure baliabideak. Guk azken finean roka egiten dugu, egia da akordeoiaren puntu hori daukagula. Bakoitza bere eragin ezberdinak dauzkagu eta saiatzen gea eragin horiekin gure estiloa eraikitzen. Guk egiten duguna da estilo askorekin jokatu. Roka ere berez oso hitz irekia da, osea, gauza asko dira. Orduan zerbait esango beharko bagenu bai, baina baita ere iruditzen zait fusioa dela hitz apropos bat. Ze abesti batean ere saiatzen gara, nik uste aspertzen garela estilo bat, eta ez esaten dugu, venga, abesti bat. Gustatzen zaigu abesti batean ere, eta abestiak elkarren artean baita ezberdinak izatea eta estilo ezberdinak sartzea. Bai, azkenean hori guk egiten dugu musika, bai, musikalki entzutekoa da, baina ere nahi duguna da festa giro bat sortzea. Azkenean hori gu etortzen gara, hori ez romeri bat taldetik, eta orduan hori orain aldatu dela, nahi duguna da hori. Jendea ondo pasatzea, guren kontzertuetan eta gure musikarekin entzutea, hori importantena, eta hori, eta gustatzea. Beralde berantza bultza zepaietzan gantzak balantza errinkatzak ezin gorantza bultza zantza. Beitzak zedile mana makine paietzak, beltzan umorea zomen umore beltza. Eta etzak
Hartu erregin txistek humoretzat Behintzat argi zanon baietzan honezetza Pentsa ire iruzia iden jabetza Meitza ze dilema da makine paietzak Beralde berantza bultza ze paietzan gantzak balantzaren katzak ezin gorantza bultza Taldearen identitate puntu bat akordeoiaren erabilpenean dago. Asier Capon musikaria jotzen du tresna, eta taldearen hortasunaren adierazgarri da. Nahiko berezia dela esango nuke, ez daukat referentziarik. Osea, azkenean, bai trikitixa munduan bai izan dela referentzia gehiago, baina beti erromeria aldean o beste estilo batean. Esan dezakegu trikitixa estiloan, gero bai izatzetu zabez instrumentu batzuk. Baina gure kasuan ez da izan trikitixa mundutik hasi eta gero rockera pasatu, sino alderantziz izan da. Rocka egin eta akordeoi batekin. Asko galdetu digute, baina berez ez da izan zerbait hor planeatuta, ez? Osea, azkenean, ni akordeonista izanik lehen nire teklatua jotzen dituen eta gero kendu dituen. Esan nire instrumentalekin, nire tresnarekin nahikoa. Gainera, nik ez dituen ezagutzen hori Linton Town eta hainbeste talde daudela, orain deskubritu ditut, urte hauetan, baina sortu baino lehen ez. Orduan nik dituan referentziak izan dira gorkor bizu gitarrarekin, teklatuetan hainbat taldetan organo eta gauza hori egin zuten direna, hori hartu, hori plasmatu, gero baitzezko instrumentuak ere, melodiak egitukotan, ezakit. Referentzia badaude, baina beste instrumento batzuetan. Nire instrumentan eskusoinuan ez dutut hainbeste aurkitu, gero bai, geroago bai ikusi ditu dela, baina... Akordeoiak moldaera ezberdinak ditu taldean. Baxuaren funtzio egin dezake, bai eta teklatu eta sintetizadorearena ere. Edo esaterako, gitarra baten gisara ere erabiltzen dute tresna. Bai, batzutan hori, aspekto melodiko hartzen du, gehiago, haitze instrumento bat edo gitarra batek izan dezakena, batzutan esaten dugu dela burutikeko hirugarren gitarra. Eta beste batzutan bai dela sinte modukoa, bai, basia gehiago. Aprobetxatzen hori, instrumento harmoniko bat dela, hori. Bai, hori da. Bai, eske akordeonaren funtzio azkenean guk ez daukagu referenterik. Akordeona taldean daukaten hori, talde gehiago nolabait timbre hori erabiltzen dutenak, bai, baina gure hildo beretik jotzen dutenak ez ditugu. Orduan, Capon genio bat denez, erabiltzen du gitarra bat bezala, edo organo bat bezala, edo sinte moduko batzuk ere egiten ditu. Orduan hor, nahiko irekia daukagu abanikoa eta gainera zortea daukagu Caponek badakiela fundamentua sartzen egin nahi duen horretan eta asmatzen baita ere. Beste talde batean gitarrak egingo luken riffa, askotan egiten du berak akordeoiarekin edo askotan akordeak baita ere berak egiten ditu. Adibidez, badago gauza kurioso bat niri iruditzen zait, egiten dituztela solo batzuk akordeoiak eta beste gitarrak elkarrekin Mikelek eta Asierrek. Orduan hori iruditzen zait berezia bai. Azkenean hori, base potente bat egitea da fundamentala eta gero besteak horren gainean jotzeko edo kaminatzeko ezakit. Gu ondo baldin bagoaz, Capon, Luar eta Mikel gitarrak eta akordeoia aurrera joango dira lasaitasunez. Da el más guitarra del grupo, Capon, egia esan. Pauso hemendik ezira eta jauzi batekin aski da 11. ez egozteko berrua isladari beraz akitzekin bezala enbor gaztenaren ezpala usten duko baita. Taldeak ez du abeslari bakar bat. Taldeko 5 kideetatik 4 abesten dute. Taldekide bakoitzak bere nortasuna emanez ahotsari. Azpia hotxetan ere, lan polita egin du talde nafarrak. Bai, azkenean guri beti gustatu zaigu hori, ahotsekin jolastea. Batez ere jolastea, osea, ez gara abeslari fin-finak izango, baina, gutxienez musikari bezala gustatzen zaigola hori ahotsa erabiltzea, eta azkenean naturalki ateratzen da, hau abestuko du honek, hau, venga, abestuzu animatu, eta ez dugu erabakitzen hola papel prinzipial bat bezala. Kanta bakoitzak dauka prozesu desberdin bat. Baldin bada, izaten bada zera melodikoa, linea melodiko bat,
normalean egiten duguna da lehenbiziko ahotsa hartu, eta gero horrekin jokatu Gapon Maixoak egiten du akordearekin, egiten ditu ahotsa guztiak. Eta horrekin baldin bada gehiago gauza harmonikoago bat, hor bai hasieratik jartzen ditugula ahotsak eta bagoaz mugitzen pixka bat. Eta bestela bai badela bakoitzak estilo bat daukagu eta hor ezagutzen dugu baitaren nori gelditzen zaizkion hobe hori esaldi batzuk edo besteak. Gutako inor ez da abeslaria, en plan, ikasi duela kanto edo, en plan, ez daukagu teknika handirik. Eta orduan ez como que defendatzen gara gure artean koroak egiten edo baita ere gustatzen zaigulako koroak egitea eta ahotsak sartzea. Orduan hori abesti batzutan, igual bi pertsonaren artean abesten dugu, batek estrofa bat eta besteak bestea, eta gero estribilloan biak elkarrekin edo, ez dakit, nik uste abestiaren arabera aldatzen dela, baina bai gustatzen zaigu. Bai, hori gustatzen zaigu bat ere, koro asko egitea, harmoniekin jolastea ahotsekin, batzutan hori ahots printzipal bat dago, eta gero goten hartzen dira beste bi eta gehitzen dira ahots horri, eta orduan ez da printzipala, ez dakit, jolastea. Lokalean bai, baina batez ere estudioan landu genuen. Josurekin, Josu Erbitirekin, horri bai, gustatzen zaiola jolastea ahotsekin pilo bat. Eta orduanekin probatzen, eta sartu ginen azkenean, hori efektu erabiltzen, eta bai. Taldearen bi diskoak Drum Grove estudioetan grabatzen dira. Josu Erbiti soinu teknikariaren gidaritzapean. Rek botoia zapaldu baino askoz gehiago egin du soinu teknikariak. Produktore gisara ere arituz kantuetan. Bai, berak laguntzen du pila bat. De hecho, joan ginen lehenbiziko aldian guk inoiz ez genuen estudio bat zapaldu eta lagundu gintuen pila bat. Izan zen guk esaten dugu dela pixka bat gure aitatxo. Zaintzen gaitu oso ongi eta oso ongi ulertu dugu elkar eta bigarren diska honetan gainera bagenekien nolabait zer eskatu behar genion, bere magia hori ezagutzen dugu. Eta hala ere, oraindik proposatzen ditu pedradak eta gure bai irekiak gara horretarako eta nabari da desente Josuren eskua hor diska honetan. Berarengan konfidantza asko dugu eta oso gustora gaude berarekin lan egiten, ze azken finean berak ere jartzen ditu main gainean idei ugari eta berak ere ematen gaitu askatasun hori edo behintzat beste iritzi bat izatearen segurtasuna. Azken finean guk goaz estudiora idei batzukin edo nolabaiteko abesti baten proiektu batzukin eta ez dakigu berak esango digun, bale, hau ongi dagoen edo hau gaizki dago, hau aldatuko nuke, eta azken finean iristen gara idei batekin eta bukatzen dugu beste idei batekin askotan ez oso ezberdina, baina bai nabaritzen dugula aldaketa bat, gehienetan oberako aldaketa batekin. Guk eramaten ditugu gure abestiak, edo eramaten dugu proposamen bat, baina gero estudioan aldatzen dira gauzak, igual Josuk ematen digu beste ikuspuntu bat, edo ideia batzuk, break bat egiteko momentu batean edo efekto batzuk sartzeko instrumentuei eta baliagarriak zaizkiguta. Azkenean, abestia ez da bukatzen estudiora sartu aurretik, sino ondoren. Eta orduan Josuren parte hartzea garrantzitsua da. Bai, niretzat laguntza bat izan zen, zeren azkenean gauza asko ez genekien nola egin korteak edo breakak eta hark lagundu zigun asko, bai. Hori egia esan da izan zen pilare bat, Erbiti. Orain errepidetik auto gris bat aurkari ez da irten biderik kolpatzea besterik kolpatzea. Diskoa ixten duen kolpatzea kantuan Ibilbedi taldeko Ibai Osinagak hartzen du parte. Kantuarekin bideoa osatu dute ere. Kolaborazioa dator, etxean konposatzen egonda, jokin egin gainera, kantua sortzen, kantua bukatu, audioa entzun, eta esan genuen, eske, hau abestu behar du Ibai. Osea, claramente, eske, batzuk badugu ja referentziak, gaurko referentziak. Eta referentziak bat da Ibilbedi,
clarísimo, bueno, no esaten da, argita garbi. Bai, orduan, bai, pues abestia egin eta pues deitu genuen zuzenean. Bai, azkenean hori, pues Iruñerriko estenan bai ezagutzen garela eta harreman hona dugula eta orduan, joe, pues, ondo gontzen. Niri ere iruditu zitzaidan hasieratik egongo zela guai Ibairekin abestia. Eta azkenean ibilbide da talde bat asko gustatzen zaiguna eta ilusio handia egiten zigun beraiekin, bueno, Ibairekin, baina azkenean taldearekin ere hori izatea. Azkenean, gainera, ez genuen pentsatuta hasieran, baina azkenean bukatu genuen bideoklipa egiten. Taldearen bigarren diskoak 15 segundu izena darama, eta egun musika kontsumitzeko dagoen eraren inguruan hausnarketa egiten du. Musika kontsumitzeko modu aldatu da pilo bat, baina gainera hori, denbora gutxian. Orduan diska esan daiteke dela horri kritika bat, ez kritika txarra ez ona, ez, bakarrik gutxienez planteatze bat. Eta bai, ezakit batean hori lokalan abestia konposatzen eta egon zen momentu bat, ez dakit akorderekin o korterekin ez dakit. 2 segunduko gauza batekin hasi ginen hor burua jaten eta esan zuen, ez dakit nondar, zertarako azkenean eskaintzun behar dugu 15 segundu Instagramen eta fuera. Eta egia da, jartzen duzu gainean Instagramen abestia eta gertzen dira betiko 15 segunduak, ja automatikoki. Orduan ez dakit, hor ikusi genuen batzegoela nondik tira egin. Berez, ez dut uste kontua denik jendeak arreta gutxiago jartzen duela, baizik eta arreta beste nora baitera eramaten dutela. Ze gaur egun musika beste modu batera konsumitzen da, behar da baita ere zera visual hori, edo kanta motzak azkenean TikToken trend bat egiteko modukoak, edo histori batera igotzeko lagun bat zoriontzeko, edo horrelakoren bat. Azkenean abestiak kontestutik ateratzen dira erabat. Eta hori da erreferentzia horri egiten dio izenak, 15 segundu da Instagrameko histori baten luzera. Eta azkenean Instagrameko histori bat zertarako erabiltzen da. Hor konsumitzen da musika gehiena eta askotan topatzen dugu. Taberna batean sartu abesti bat entzun eta ez ezagutzea estribilloa iristen den arte. Eta bueno, gertatzen ari da, ez dugu txarrera kritikatzen, ze gu ere ez gara hortik eskapatzen. Ezinezkoa da merkatutik eskapatzea, baina bueno, bai dela garaiak aldatzen ari direnaren aldarri bat edo nolabait esna gaitezen edo. Bai, hori da, batzutan hori jotzen dugunean 15 segundu jendea geratzen da aluzinatuta, baina beste rollo bat da azkenean, eta hori da diskoari eman nahi genion zentzua eta uste dut ari garela lortzen horrekin. Amabos segundu taldearen bigarren estudioko emaitza da. Debuteko diskoarekin alderatuz zikinagoa da emaitza, eta gitarren presentzia esaterako handiagoa da. Bai, guk euki genuen sentsazioa lehenbiziko diskan garbiegi zegoela edo. Ze azkenan guk ensaiatzen genuen lokalean, da lokalean entzuten dena oso zikina da dena eta gero estudiora joaterakoan dena ongi egin behar da. Orduan, gelditu zitzaigun sensazio garbiegi hori eta bilatu dugu soinu makarrago bat edo pixka bat garbitik zikinera pasa gara. Eta konposaketan ere bai horrekin nerne aritu gara, azkenean konposaketa garbia baldin bada, gero garbilo behar duzu, baina konposaketak baldin badauka zaborra pixka bat, gero ongi jota ere gelditzen zaio kutsu hori. Soinu bat ez ere aldatu du soinu gogorrago bat edo zikinago bat bilatu dugulako. Gaina bi gitarrista gea eta uste dut bi gitarrista nahiko ezberdinak gehala. Modu batez esan da bi eskola ezberdinetatik gatoz eta hala ere uste dut hori dela
soinuaren koska handiena, ez? Ni ebiz, berez gitarrista naiz, ikasi nun musika eskolan, eta gero ja jarraitu nun nire kabuz beste musikari asko entzuten eta beste gitarrista asko entzuten. Baina musika eskola utzi nuenetik, ja utzi nuen nolabait nire formakuntza. Luarrek adibidez, bera ez da gitarrista, bera ez da gitarrista nolabait, bera txelista da eta txeloa jotzen du. Eta bere kabuz ikasi zuen gitarra jotzen, ere eragin ezberdinak izan ditugu gitarra jotzerako orduan. Nire estiloa iguale da rockeroagoa edo klasikoagoa, ez dakit, rock klasikoagoko soinu hori daukat, eta ere nahi bluesa asko gustatzen zait, eta Luarrek ere eragin asko dauka, Luarren jotzeko moduan eragin asko dauka, adibidez Gorka Urbizu, Lier, Berritxarrak, haulako musika, uste dut bere jotzeko eran eragin handia izan dut. Eske Mikel da pertsona bizitza guztian jo duela gitarra eta esango nuke nahiko frikia dela eta ni naiz pertsona bat hori, txikitatik egin dut musika, txeloa ikasten nuen, ikasten dut oraindik, baina txikitatik jo dut txeloa eta gero ja nagusiagoa nintzenean hasi nintzen nire kabuz gitarra jotzen eta orduan esan daiteke naizela autodidakta eta orduan hortan berizten gara pixka bat, nik. Eta garbia eta distortzioarena esan duzena baita ere. Mikel da igual kaineroagoa eta ni gustatzen zait gehiago soinu garbiagoarekin jotzea naiz. Azken aldian ez da horrela, baina bai, esan dezakegu ezberdintasun horiek daudela. Pandemian sorturiko taldea izaki, apenas izan dute zuzenean ganora zaritzeko aukerarik. Orain ari dira arantzak entzen, eta txosnaguneak eztandarazi nahi dituzte uda honetan. Bai, hortan gabiltza. Baitu kontzertu desente ja itxita, eta oraintxe ari gara deskubritzen zera txosnak diren bezala. Lehen jo izan genuen burutik jota ginen gara joietan, romeria talde bezala jo izan genuen txosnetan, baina orain ikusten ari gara azkenean konfinamentuan aterata diska bat, eta orain dela ez hainbeste bigarren diska, bien aurkezpena izan dela pixka bat, hori zaila, ez? Zean musukoarekin, kontsumitu gabe, jendea zutik edo eserita dagoen, aretoetan ere jo dugu desente. Ikusi dugu beste zuzeneko mota bat, benetan gu gustora gauden hori ikusi arte. Esperientzia izan zen pixka eta arraroa zen, hori nik sartu nintzen justo COVID-a bukatu. Lasaitu zenean eta hasi ginen kontzertuak ematen eta esperientzia arraroa, baina orain ja bueltatu garela normalitatera bada ikaragarria. Sentitzen duzu publikoa gertu, lokura. Ez dago ezer gehi esateko, lokura. Espreski txosnetan eta gaztetuetan eta horrelako lekuetan gaude hobeto, ero ere bai egiten dugula batzutan akustikoren bat leku txikiagoetan edo eta hori, baina orokorrean txosnetan eta gaztetuetan eta leku hauetan oso ondo gaude. Auzonetan, merkatua eskura du aztermenak.